I, sintonizatu zak musika goxen bat, ez nartzeko. Ez natu, alaiz da honeko. Enteatuen honezkio mundu guztiai ez natu eizela. Horren pipertuta zati jikiaiz. Oain de reumakin alao. Reuma esate aldean, reuma. Bizagrai olidioi botatzez pasion, eharra zakanat. Eharra dakak, bai. Ni bezala lehortian hilabetetan usten bali mau, pufa. Uf, olidioan eharrakin. Jo, baietz. Ala, jaina, beti basu eso zer. Olioa dala, kolpia dala, zikinkeria, zue beti kejan. Bu kejan? Negatik eiko ze ez da, ama. Ire askotan kejatzen naiz hautzak diala eta ez diala. Alergia jota utzari eta... Txai! Alergia jote lautzai! Zuek hemen bellan egon goba zinete. Ai, eskertu beharko zenduek zuek, aitak egiten ditun lanatik. Eta amak egiten ditunak, zuei hor nahi nahi mateko. Katxiz, hazi altzazte guainek goizian goizetik. Pake pixkat berko deu ezta? Pake pixkat berko deu ezta? Bai, amona. Pakia. Hoxe, ai, isiltasun botu hain banu albokuak bezala. Ez nun alako elkarrezketa histerikotan parte hartuko. Hobe bai, mutu bagina. Baina! Oh, zer diozue, soatu alzeate. Eunon, familia. Nire arki nio mako hartuan, zuegi nio meharriaz. Alare, etzeateke jatuko, albokua baino asko sobeto gabeta. Ja. Guain egin unan zehose, eh? Zehose egin? Ni alnau babrez hori txarguztinan erruduna. Zeatik ordaindu behar ditan di kastiguakin. Hori, itxuzila izela egiten di. Eharrak itzein dik. Erregalago panpinak. Ni tipo eleantian hau nire aldia. Berdina eta ezberdina beti. Hola, ondona, bibotiak hankatartian. Bueno, gaur zeni tokatza joaztia. Atzo, amazan, ba, gaur Ramona. Asi, amona. Txutxua. Egunon! Jo, taskarra, erosten nuen egoitia! Ta iri xildu bai!